Aurtene, herri uni lokalaz aparte, herri unibertsitate nazionala burutu dugu Ibaetan. Bertan ondaka ikasle bildu gea, Euskal Herriko txoko ezberdinetikan, eta gure hausnarketa eta gogoeta konpartitzeko aukera auki dugu. Aparte, garritzik uste dugu, gure jakintza produzitzeko araian baliabide jasotzeko espazio bezala herri unibertsitatea. Baina kontuen hartu behar dugu ez duela hiru egunetako proiektua ez dela irudikatzen, aurte osoko borroka badela eta aurte oso jarraitu behar dugula bai jakintza produzitzen eta bai gaur egungoaneko antagoniko izangoan hezkuntza eredu berri bat eraikitzen. Eta goi gaur da nikan hasita gaude. Ah!